Opa, Arratsaldeon, ematen da martxan jartzeko moduan gaudela Bergarako Eskola Herritarraren edizio berezi hau. Orain arteko edizio guztiak Bergarako jauregi eder hoietako batzutan egin ditugu edo bestela, bueno, beste lokal xumeago batzutan ere, eta gaur konfinamendu honetan Bergarako Eskola Herritarraren edizio berri hau gure etxetatik ikusi, entzun eta emitituko dugu, ez? Bueno, koronavirusa edo COVID-19a, kapitalismo eta fasismoaren virusa, hori da galdera hori jarri dugu. Jarri dozagu titulu bezala Bergarako Eskola Herritar honi, ea kapitalismoaren edapenerako, fasismoaren edapenerako balioko duen honek edo beste aukera batzuk ere badauden, ez? Horri galdera hori erantzuten saiatuko gara. Horretarako lau saio antolatu ditugu, gaur hemen ditugu gurekin alde batetik Isidro Esnaola, ekonomian aditua, Garako iritzi artikulu gilea, Garako langilea, Arratsaldeon Isidro. Arratsaldeon. No, indartxo etorri gara. Bai, bai, indartxo, bueno, frogatzen gauza berri hauek, hau da lehenengo aldiz horrelako saio batean sartzen naizela eta bueno, ikusiko dugu ber ze ateratzen den. Oso ondo. Eskerrik asko. Eta Ainhoa Etxaide, Labeko kidea. Arratsaldeon, ze moduz? Arratsaldeon. Do, gogotxu. Bai, bai, gogotxu. Isidro bezala, ber horrelako eta nola moldatzen gara jakin gabe, eta hori, baina, bueno, gauza berriak egiteko eta froga berriak egiteko momentuak omen dira. Saiatuko gara. Bai, aurretik komentatzen genuen gu kapaz izan baldin bagara antolatzeko edozein egin leikela, osea, hemendik animatza jende guztia. Bueno, hemen Isidro Ainhoa eta Iruro gaude, gure atzean hainbat jende dago lanean, hau posible egiteko. Eta bueno, komentatzea gaurko saioaz aparte, datorren astelenean, maiatzaren lauan ere, saio hau bezala Iratzar Fundazioaren laguntzarekin, askatasun demokratikoen inguruan ibiliko garela, alde batetik Itza Gil de San Vicenterekin, da beste batetik Julen Arzuagarekin, bai batarekin da bai bestarekin, bai ikusiko ditugu pixka bat presoen egoera, askatasun demokratikoen murrizketa, bueno, jarrera antidemokratikoen edapena, eta positiboan ere, politikoki ere, mendik egoera honetatik indartuta ataratzeko ea zeukera den aztertuko dugu, ez? Eta azkenengo bizaioak ja, Bergarako labelarekin izango dira, alde batetik, herriko merkatariak, langileak, sektori diferentetako jendea etorrikoa, beraien bizipena eta egoeraren berri ematera, eta azkenengo saioan ere, maiatzaren 11an, kultur sortzaileak, ez, herriko kultur sortzaileak, kulturako langileak, horiek izango dira etorrikoienak eta beraien esperientzia entzungo dugu, ez. Orduan, besterik gabe, hasiera emango dugu saio honi. Espero dute ordubete iraungo dugu saioak, zorrotzak izango gara denborekin eta elkarrizketa formatuan ingo dugu, Isidro hori eta Ainhoari galderak egiten joango naiz eta erantzun laburrekin osatzen joango gara saioa, bale? Hoxe, Isidro, zure txanda. Saioa ikusten daudenak ziurrenik eskatuta egongo dira egoera ekonomikoarekin. Zein egoera ekonomikotan gaude? Krisi ekonomiko berri bat datorkigu? Bueno, nik uste dute nahiko ageri handala, krisi ekonomiko batean sartzen ari garela. Gero eta, gainera, gero eta luzeagoa egiten dane konfinamendu hau, orduan eta krisi sakonagoa izango dela, ez? Azken finean, gauza batzuk martxan daude, jarduera ekonomiko batzuk, naiz eta konfinamendu egoeran egon, jarraitzen dute bere martxa, baina beste asko eta asko geldirik daude. Eta, karo, geldirik dauden horiek, ez dute ezer ekoizten, ez dute ezer konsumitzen, eta orduan, pues horre geldialdi bat ematen ari da. Horrek esan nahi du, krisi ekonomiko bat batean sartzen ari garela. Egia da, hau epe motzean konpontzen balin bada, seguramente suspertze ere azkarra izango dela. Porque mundu guztia, nolait, leku berdinean edo gelditu da. Baina, gero eta luzeagoa egiten den neurrian, orduan eta zailagoa izango da, bueno, suspertze hori, eta nik uste dut, gero eta komplikatuagoa izango da, hemendik ateratzea. Horri lotuta, Bergara bada eskualde bat,
oraindik ere Bergara eta eskualdea ere pixka bere motorra industria dena, jendeak eskatuta dago lantokietan, delengo batzuk beldurrezanerako, beste batzuk baiago goarekin lanean hasteko, baino kezka dago, ez, zein etorkizun daukan industria, ze jendea lanera bueltatu den jendea ere ez du aurkitu lengo egoera, ez dakigu industriak ze egoera duka, ze etorkizun. Ni bai uste dut, bueno, claro, industria ezberdinetan, pues ondorio ezberdinak izango dituela krisi honek. Baina nik uste dut orokorrean zerbait erakutsi balin badu koronavirusen pandemia honek, da hain zuzen ere jarduera ekonomiko, osea, industria ezinbesteko osagaia dela edozein ekonomiarako, ez? Krisiaren hasieran, orain ja astu zaigu, baina krisiaren hasieran berehala konturatu ginen, ez genukan almenik, zera, maskarillak egiteko, zera, aizea, bueno, laguntzeko gailuak ere, ez da ere. Osea, hor ikusi genuen, ostras, industria badaukagu, baino, ostia, behar beharrezkoak diren hainbat gauza ezin ditugu egin, ez? Orduan, hor desoreka batzuk eman dira, ez? Industria bai, baino, bueno, gauza batzuk egiten ditugu, ez? Askok ez, ez? Eta igual, bada momentua, pensatzen hasteko, ostras, igual gure industria gehiago egokitu behar dugula, eta zenbat jarduera, ba, bueno, globalizazio garaian, bueno, pues, kanpoan merkeagoak egiten direlako, hemendik eraman dira kanpoa, eta kontuatu geha, ostras, hoiek ere behar beharrezkoak dira, hemen ere ukitzea, guk ere, pues, gure osasuna babesteko, edo gure elikadura sortzeko, edo gure guk behar ditugun tresneria eukitzeko, ez? Eta orduan, nik bai uste dut, alde horretatik, bueno, pues, kezkagarria da egoera zenbait industrietan, baina nik uste dut, orokorrean, osea, badaukagu zerbait positiboa, eta positibo da hain zuzen ere hori. Industria behar beharrezkoa dala, eta gainera, hainbat jarduera, kanpoa eraman direla globalizazioarekin, pues igual berreskuratu behar ditugula. Naiz eta igual ez oso etekin aldetik ez oso mankorrak izan, baino gure ikuspegi sozioekonomiko batetik, gizarte ikuspuntu batetik, ezinbestekoak direlako. Ba, zure txanda, COVID-19 testu inguruan, noruz doia langile klasearen lan eta bizi baldintzak? Piskate, Zidrori egindako galdea lotuta, egin da sistemak guretzat idatzi daukan etorkizuna? Nik uste dute zaila dela esatea sistemak baduela guzti honen gainean edo guzti honien ondorioz egingo duena zehazten duen gidoi bat, ez? Nik uste dute ekonomia egun batetik bestela eten egingo zala, horrela eten egingo zala, eta horrelako gainera dimentsioa izango zuela krisi honek, inork gutxik pentsatzen zuela, beraz, ez dakit inork sartu den krisi honetan, urrengo egunean zer egingo duen, guztiz dakiela. Baina egia da, sistemaren logikatik heltzen ari zaiola, edo sistemaren logikan gertatzen ari direla gauza. Ordu nik uste dugu, lehenengo egunetan, milaka lanpostu, edo milaka enpleo bertan bera, gelditu dira. Batzuk eten egin dira, beste batzuk zaila izango da berreskuratzea. Horrek erakutsi digu enpleguak zebabez eskasi adun, ez? Egun hain gutxietan milaka egin agizatea. Ikusten ari gara, Isidro kondo esan bezala, hau usatzen duan enean, eta negozio asko berreskuratzea, komertzio txiki asko irekitzea, norberaren aurrezkien araberakoa izango bada, denak ez dauzkatela baliabide nahikoak berriro ere lengora izultzea, orduan, jende asko lan mundutik kanpo geldituko da, eta gogoratu behar dugu aurreko krisian kanpoan gelditu ziren asko jarraitzen zutela. Eta gainera, aurreko krisiaren ondorioz, eta hartu ziren erain batera bakirekin, belaunaldi berrien sarrera lan munduan oso eskasa izan dela. Orduan, gazteleraz esaten den bezala, llueve sobre mojau enpleguari dagokionez. Badago beste elementu bat,
Eta da, babes sistema ez dago prestatuta. Horreta, egoera honeta ez dago prestatuta neurrian, finantziazioari begiratuko badiogu, baina ez dago ere prestatuta nere ustez sortzen ari den egoera batean, babes sistema oinarritzen da enpleguan. Bai, babes sistema horrek ekartzen dituen eskubideak prestazio moduan, baita iturriz mundikan elikatzen den. Enpleguaren krisia ikaragarria izango bada, babes sistema handi bat beharko dugu eta oso ahula izango da. Eta hirugarren elementua, politika publikoetan ere, goda bere ondorioa, porque bere ala izango digute, diru sarrera jetxi bat dira, diru irteerak ere jetxi egin beharko direla, eta beraz murrizketak etorriko dira, direla politika publikoa, bai ekonomia bizkortzeko, bai herria babesteko beharrezkoa izango denean, ez? Orduan, ez dakigu zer den gertatuko den, baina ezaguna zaizkigu ikusten ari garen gauza batzuk eta oso kezkagarriak dira atzen ari diren joerak. Beraz, nik uste dut badugula zertan kezkatu. Nik bai, uste dut, azpimarratu behar dugula dena dela, horiek ez direla krisiaren ondorioak berezkoak. Baizik egiten diren politika batzun emaitzak. Politikaren emaitzak diren neurrian, badaude beste gauzak beste modu batean egitea, bestelako emaitzak jaso ditzagun, ez? Eta ni adibidez, ba desente larritu naiz, ze erraztasunarekin ulertu den ekonomia etetea enpresak izteak berezko ondorioa duela langile horiek kalera jutea. Erteen bidez edo langabezira zuzenean, ez? Logika kapitalista hori, nun, ez dugu, ez da kontutan hartu bere, hor irabazi metatu batzuk daudela, enpresa guztiak ez daudela egoera berdinean, ez tegula zertan. Bai, gauza berdina egin behar, ba, nik uste dute badagoela zer logikarekin helduko den, eta gure artean asko aztertu beharra logika horrei ze punturaino dagoen errotuta. Errotuta langileen artean gure artean. Horrek zailago egiten duelako horren kontrako erreakzio bat. Entzu honetan, kapitala eta bizitza erdigunean zer kokatu behar dan, kapitala, bizitza, ba horri, etorkizun horretan, balantza horretan zein irtengoan irabaz dago jokuan, ez ukiratzen dozuna. Ez dago la idatzita, sistemak eukileike edo ez, zerbait prestatua, baina hor, nola ikustu zu pixkaleia hori, kapitala eta bizitzan hartzekoa. Ba, nik uste dut ikusi zala hasieran, etetearen hasieran eta ekonomia terbeste jardueraren etetean oso disputa edo talka biztakoa ikusi genuenan, eta esan funtsezko gauza guztiak gelditu behar zirela esan patrona bat hori ezin zuela hori onargarria zela edo jasangarria tot berri zari gadela, bai. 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 Bai, mare, nirten indaza. Bai. Bai, orain bai, jo. Bai, ari gaberriz, Barkatu arazo teknikoak, eta, bueno, bueltatuko gara, ez? Izidro hori galdetzen otan, bueno, pixkat, egun produktibo hori, industria hori, zergatik ez dagoen, ez? Prestatuta, ba, krisi horrelako pandemia bati, horrelako krisi bati erantzuteko. Bai, pixka bat aurreko galderarekin lotuta, globalizazio garaian gertatu dena izan da jarduera industrial asko Euskal Herritik kanpo eraman direla beste leku batzuetan merkeagoa zelako ekoiztea. Eta orduan, horrek eragin duena izan da oso ehun produktiboa daukagula oso txertatuta nazioarteko merkatuan eta mundu globalizatuan eta zentzu horretan oso dependientea, ez? Eta orduan, gertatu denean pandemiaren gora bera hauek, hor ikusi da bere ala, ostras, hau egiteko falta zaigu, hau txinatik ekarri behar dute, beste hau, eta orduan, hor somatu dugu, benetan,
Ba, hori, ez, modernitatearen inguruko diskurso hoiek eta bueno, globalizazioa ze ona dan eta ze emaitza politak ekarriko dituen eta ze etekin handiak emango dituen, ba, ikusten dana da azpian oso oso oinarri aulak usten ari dela gure sare ehun produktiboan eta gure jarduera ekonomikoan. Azkenean oso lotuta dago dana kanpoan egiten dira zati pieza eta gauza asko, eta orduan horreke edo zein puskatzen balin bada naziarteko kate hori, ba, bere ala somatzen dugu ba, gurean ere faiatzen ari dala, ez? Eta zentzu horretan, nik uste dut, ba, berriz igual errepikatuko dut, baina nik uste dut honek ematen du aukera bat, ba, pixka bat ere, bueno, pues, modernitatearen diskurso hoiek, oso ondo goazela, ba, hemen Jesukristo nazkunde ekonomikoa dugula, eta hau eta beste, ba, pixka bat salatzeko eta esateko, bueno, haizue, benetan hemen gakoa ez da ze azkundea dugun, baizik eta gai garen gure ehun produktiboarekin, gure etxea, pues, behar dituen gauzekin gauzak produzitzeko eta gauzei gauza horiek emateko, ez? Hori da, ez, barne produktu gordina igotzea, beti ez, hori izaten zuen, zure artikuluan ere, barne produktu gordina gora egitea ez da nahi izatea hobeto bizitzen ari garenik edo ekonomia hobeto antolatu dugunik, ez? Ez dauka, gainera, eske nik uste dute azken, oso zerikusi gutxi dauka, ez? Nekazaritzak adibidez oso barne produktu gordinan oso pisu txikia du, baino ekoizten duena bueno, ezinbestekoa da gure bizitza mantendu ahal izateko, ez? Eta orduan zentzu horretan bere pisu ekonomikoa, osea, noaite barne produktu gordinan eta bar, eta bere benetako ekoizten dituen ondasunak nolabait esateko, pues, ez daukate zer ikusirik, ez? Eta nik uste dut, eztabaida, o saiatu behar garela, eztabaida hor kokatzen, ez? Osea, guk ze behar dugu, behar dugun hori ekoizteko ze bitartekoak sortu behar ditugu, nola antolatu behar ditugu gauzak, eta nik uste dut, alde horretatik buru jabetzaren ezinbestekoa da, ba, bueno, pixka bat, bueno, pues, astea pensatzen, gehiago, bueno, gure inguruko ehun industrial hori nola antolatzen dugun eta nola berrosatzen dugun, ez? Ez hainbeste mundu mailan ze almena dugun, bueno, ez? Lehiakortasuna, hau eta beste, eta bai, lehiakortasuna, bai, ematen digu aukera gauza batzuk saltzeko, baina gero igual guk benetan behar ditugunak ezin ditugu ekoiztu eta ezin ditugu lortu ere, ez? Ere ikusi dugu, hemen, bueno, ez dakit, bueno, karri dituzte gauza batzuk Txinatik, baina beste norbaitek mugan jarri du dirua eta eraman ditu, eta orduan, bueno, ez, orain ikusten da, bueno, merkatuaren atzean benetan zer dagoen, eta da oianaren legea. Osea, gehien, diru gehien jartzen du mai gainean, horrek eramaten du dana, ez? Osea, beste zer konturan hartu gabe, orduan zentzu horretan, ni bai uste dut, gehiago pentsatu behar dugula, esain beste baliotan eta gauza abstraktoetan, baizik eta gauza konkretoetan, ez? Ze behar dugu, nola ekoiztu, nola antolatu, ekoizpen hori, eta bar. Aina, industriaz desente hitz egin dugu, baina adibidez, merkatari txiki asko gaizki pasatzen ari da momentu honetan, eta bitartean Amazon adibidez bere irabaziak biderkatzen ari da. Zergatik gertatzen dau? Zergatik, oi, bueno, oso simplea da. Karo, denda txikiak itxita daude. Behartuta daude iztea, eta gobernuak erabaki du itxita mantentzea denbora bateako. Orduan, erosteko aukera bakarra gelditzen zaiguna da plataforma hauen bitartez, ez? Eta orduan, plataforma hauek dirutza egiten ari dira krisi honetan. Egia da, estatu frantsesean adibidez Amazoni behartu zioten saltzea bakarrik noait
produktuak lehen mailako produktuak soilik, ez ez edo Bai, zein behar gauza. beharrezkoak dienak, ez? Bai, beharrezkoak diren produktu horiek, ez? Baina, bueno, ja, hilabete bat pasa eta gero, orduan, karo, baina, estatu frantsesean beste inun ez dut ikusi olakorik, ez? Eta orduan, karo, nolaite, denda itxerekin, pues, hauentzat, bueno, gelditu da, dana, zabalik irekita, beraiek bere jardueran aritzeko, ba, ero moduan. Eta horregatik irabazten ari dira dirutza. Eta, osea, horrela jarraitu eskero, denbora luzean jarraitu eskero, jendea batetik oituko da, eta beste aldetik, claro, jende komertzial dituen jendea, pues ditu alokairuak ordaindu behar, gasto finko batzuk ezin ditunak orain ordaindu, ba, elektrizitatea naiz eta kontsumitu ez, eta olakoak, eta karo, hau luzatzen den neurrian, gero bueltan, pues, aurre egin beharko dio, ez bakarrik etorkizuneko gastu horiek, baizik eta tarte honetan ere egin dituen gastu horiek, ez? Eta orduan horrek suposatuko du zama handiago bat. Eta, pues, olitekena da, ba, erdipurdi zebilen norbaitek erabakitzea, ez irikitzea, ez? Eta orduan, bueno, pues, horre, bueno, nik uste dute, adibidez, merkataritza txikian kolpe izugarria emango diola krisi honek. Ainhoa, gai honekin zerbait osatzeko, eurrengo galdera da jungo gaztela. Sí. Bat, bai, merkatari txikien kasu askotan, gero beste sektore feminizatu eta prekarizatu batzu badare, askotan sektore prekarizatuenak feminizatuak dira, eta ikusi dugu krisi gara honetan alde batetik garela krisia sufritzen beraiek, lehenengoak, baina aldi berean bebai, egoera honetan eltea suta mantentzen ari dena berai edia, ez? Lehenengo lerroan emakumeak ikusten ari gai, hainbat eta hainbat sektoretan, ez? Zaintza erdigunera, aipatzen da, zaintzaileak zaindu, bizkat, horren inguruan galetu nahi dut, ba, sektore prekarizatuak, feminizatuak, zaintzaren krisia. Bai, nik uste dute, bueno, datuak esaten dute, funtsezko jardueretan, edo oinarrizko jarduera txatartu diren horietan, euneko irurogeita marra emakumeak direla. Eta arrakala kutsatzen mailan ere, nabaritzen dela. Nik ez ditute Euskal Herriko datuak, baina Europa mailako argazkia egin dute, eta karo, funtsezko jarduera horietan, emakume gehiago badaude eta jarduera horietan kutsatzen maila handi bat badago noski asko eta asko basotu diren asko eta asko emakumeak dira. Eta emakumeak dira segurtasun neurriak sektore horietara eta lanbide horietara berandu iritsi direlako, oso gaizki iritsi direlako eta beste leku batzuetan, baina askoz ere modu traketxagoan. Nik entzun dugu behin eta berriro, adibidez, etxe-etxeko langileen kasuan, Bilbon maskarilla bat eta bi eskularru eman zieten eta horrekin egin zuten lan garbiketako langileak askotan enpresatan eta batez ere ospitaletan finkatu ziren protokoletatik kanpo gelditu ziren. Azpi kontratatuak direnez beste enpresa bat direlako, baina askotan ez dalako kontenplatzen ere lanbide hori eta, ez? Orduan ikusten ari gara lan guzti horren balioa. Jo, ba, nik egia esango badut, ez dakit horrek askorako balio zaidan, zan nahi dut. Lan guzti horiek prekariak dira, ez ikusten etzelako, ez bere haien balioa kostien dira ez delako kapitala, baizik eta lan guzti hori doainik egiteko, emakumeak egiteko, eta negozio bihurtzeko horrela izan behar direlako. Porque lan guzti horien balioa, feminismoak ben eta berriro atera dut plazara. Sindikal gintzan asumintu da, diskurtso politikoetan badago, ez? Ez da beharrezkoa pandemia bat balio duri ikusteko. Pandemiek edo krisiek, nire ustez ez dituzte egoera berriak sortzen. Sistema biluztu egiten dute askotan, muturreko egoerak sortzen dituzte. Delako, ez? Beraz, ikusi dugu zein den egoera, baina ikusi dugu baita balioa begibistakoa denean ere, prekarietateak hor jarraitzen duela, invisibilizazioak hor jarraitzen duela. Orduan,
Nik ez dut uste berezko emaitza bat izango deniz, edo berez ekarriko dut nik sektore horien susperraldia, ez da sektore horien beharrak eta premiak agenda politikoaren lehen lerroan jartzea. Nik uste dut hori borroka bat izango dela, eta borroka hori egiteko, jode, ba, igual pizgarri bat izan behar da gertatutakoa, ez? Baina oso kezkagarria da adibidez, ikusten ari garela, zein den zaintzaren balioa, baina ez da indartzen ari zaintza sistema publiko baten beharra edo ez da bai da. Indartzen ari dena da, eremu pribatuan geroz eta zaintza lana gehiago egiteta eta invisibilizatua. Inor, ez da hitz egiten ari, menpekoak etxean dituztenen egoeraz, ez da hitz egiten ari buruko gaixotasunak dituzten ba, gaixoak etxean zaintzen dituztenen egoeraz, oza, konfinamentua da bat eta bakarra guztientzat, eta hori astakerian da, segun eta egoerak zeintzu diran, eta hemen indartzen ari dena da familia, instituzio bezala, zaintza lan horiek soportatzeko eta bideratzeko, ez? Beraz, badago errealitate bat biztakoa egiten ari dela, baina badaude joera batzuk ez direla aldatzen. Eta da hori etxe barruan gordeta bideratzen dela eta familiaren instituzioaren gainean bideratzen dela, ez? Orduan, susperaldi bat etorriko bada, hori borroka batean kokatzen delako, ez? Eta oso interesgarria eta nire ustez baliagarria izango da Isidroko den esaten ari denari oso lotuta, esan dugu eta aldarrikatu dugu eta nik uste dut ondo baina hobe ekonomia eta osasunaren artean ez da aukeratu behar. Hori dikotomia faltsua dela. Ba, industria eta zaintzaren artean ez da ere. Bakoitzak eduki behar du bere lekua, bakoitzak eduki behar du misioa, bakoitzak eduki behar du ekonomia bere indarra. Bai, eta bere papera. Puntua da patak bestea ez eskutatzea edo patak bestearen subordinazio horretan zaintzalanak galtzaile ateratzea orain arte bezalaz. Ondo. Aina, beste galderatxo da zuretzat, hola, txatetik zuzenean galdetzen ari da jendea, eta jaket direktuak bere buruko minak eman dozkun, orain beste buruko min batzuk. Galdetzen da, Aitxor Arantzabalek, aberre langilok baukagu nahiko tresna, nahiko bitarteko, indarra, giarra, ba, egoera honetatik irtetzeko eta sistema kapitalista iraultzeko. Aber borroka hori nola egin, nola ikusten duzu momentu honetan, hori, galdetzen bai txorrek, aber, indartxu egoera honetatik irtetzeko gaitasunekiko egun, eta gainez egoera honetatik irtetzeko urku juren lehenko oasira hueltatzeko, oasi komila artean, baizik eta sistemari huelta bat emateko. Nik uste dute indarraren manera azterketa bat egingo badugu, ba, bueno, indarra asko behar da eta poterea beraien esku dago. Orain, nik bai uste dut Euskal Herrian langileak badaukagula indarra, baditugula eragileak, badagola sektore politiko oso bat eta antolatu bat eta badaukagula eskarmentua egoera honek ekarri dezakenaren gainetik bide bat planteatzeko eta bide bat egiteko. Egia da aurreko krisian borroka asko egin zala, mobilizazio asko egin ziren eta beraien agenda neoliberala gainetik pasa zigun. Hori egia da. Egia da, momentu honetan, beraiek ari direla erabakiak hartzen, eta Amazonek, lehen esan duzu dena, Amazonek ateak ireki zaizkio guztiz, merkatari txikien babesak eta interesak, no defendatzen ditu, oraindik ez dakigunean. Bai, osea, egia da borroka hau ez dela baldintza demokratikoetan egin. Bai, baina horrek ez du esan nahi argazki horren araberako bide bat egitera kondenatuta gauden. Nik uste dut, badagoela gogoetatzeko, badagoela iniziatibak hartzeko, badagoela gidoi propio bat egiteko kapital politiko, humano, organizatiboa Euskal Herrian. Orain, jendeari esango badiogu, badugu indarra, botere ekonomikoak esarri nahi digun, krisiaren irteera, kontibera aldatzeko eta gurea nagusitzeko, baneri kostatuko litzaidake. Diskurso hori egitea iruditzen zaidalako ez dela sinesgarria. Baina badugula indarra hori aurre eginez errealitate berriak sortzera eramango gaituen bidea egiteko eta bederen arresi bat antolatzeko bai, esan nahi dut
A ver, enplegua suntxituko da, ba, irabaziak dituzten enpresetan, enplegua suntxitza debekatzen bada, asko zere gutxiago suntxituko da. Bai, enplegua, oza, merkataritza txikia suspertuko da, ba, Amazonen kontsumitze ere dutika, zenbat eta jende gehiago ateratzen dugun, hortun eta gehiago egingo da. Jaietan jai borroka, ulertzen dut guztia. Eta oso ondo ikusia dago Euskal Herrian, eta detxo irabazi genuen. Baina ondoan, Amazonen negozioa da, ordut egite ikateko kontsumitze bat. Edo zein momentutan, edo zein lekutan kontsumitu dezakezu. Egin dezakegu borroka hori? Egin daiteke. Zaila izango da hiri ongietan? Bai, nik uste dut, bai, kortasun faltsurik gabe, baina daukagunaren sinistuz, Euskal Herrian badoka kapitala eta badituela aukerak bide bat planteatzeko. Ondo, Isidro, urrengoa zuretar. Ekonomia kapitalista pixkat ez dago pertsonen zerbitzura. Zer izango litzateke, lehenko aritik tiraka, zer izango litzateke ekonomia pertsonen zerbitzura jartzea? Nego zu labur erantzun, lehen bere ibiliza pixkat gai honen inguruan? Bueno, nik uste dute... Bueno, azkenean pixka bat da hori, ez, ikustea, bueno, gizarte honetan behar aman komun batzuk, bueno, norbanakoak baditu behar batzuk, eta gero beste batzuk aman komunak dira, ez? Eta hori ikustu, ekonomia hoien arabera antolatu behar dala, ez? Azkenean nik uste dut hemen orain egiten dena da kontrakoa. Osea, helburua bilakatu da ekonomiaren hazkundea. Eta don, ekonomiaren hazkunde horren pean, edo zein gauza egin daiteke, dena balio du, baldin eta irabaziak edo etekinak ekartzen balin baditu. Eta orduan, nik uste dut hor dago gakoa, ez? Nik uste dut momentu honetan, bueno, beti, baina momentu hau ere aprobetxatu behar dugula, nolait, egoera horri buelta emateko, eta esateko, ez, ekonomia, nolait, beste helburu batzuen azpian dagoela. Hemen beste helburu batzu, hoien inguruan, eztabaidatu eta erabaki behar dugu, bueno, Ainhoak esaten zuen moduan, ez, indarrak bildu, eta mai gainean jarri helburu horiek. Eta buru horiek izan daitezke adibidez enplegu sortzea. Enplegua sortzeko, bueno, enpresak daude, baina baita ere estatua dago. Eta estatuak egin dezake lan bat. Lanpostu batzuk sortu dugu, sortu dezake, ikusi dugu momentu honetan ze beharrak dauden, ba, zahar etxetan, ze beharra dauden, bueno, pues, hor daude ditugu hemen erdi hilda, Euskal Herriko pinu di guzti horiek kendu beharko dira, osea, badaude gauza baliagarriak eta noait beharrezkoak direnak, eta horiek, bueno, horiek eginez sortu dezakegu beste ekonomia bat, ez? Asuntoa da, ostea, planteatu behar dugun eztabaida da, bueno, zer buruen bila goaz. Eta, bueno, horren arabera jarriko dugu bitartekoak helburu hoien zerbitzura. Eta ez orain egiten dugun bezala. Ez, orain da, helburua da ekonomia bera, eta horren zerbitzua jartzen da beste guztia. Eta orduan, azkenean, kapitala eta irabazien zerbitzua jartzen da gizartearen lana, indarrak eta baliabideak. Eta nik uste dut, asuntoa dela da, gizarteak zehaztu behar ditu zer buruak bilatu nahi ditu, horiek izan daitezke edo osasun sistema bat osatuago bat sortzea, eta horrek behartuko du ba beste lanpostu batzuk, beste azpigitura batzuk egitea, beste antolaketa eredu bat montatzea, agian igual azpigitura nahiko ditugu, baino beste antolaketa eredu bat, beste jende gehiago aritu behar dan, eta bueno, nik uste dut horrek ekarriko dula, bilatzen dugun aldaketa hori, ez? Ainhoak esan du, ez? Aurrekoan ere, bueno, indarra bat zegoen, baino jipoi asko jaso genituen, ez? Eta ez genuen lortu, bueno, pues igual asuntoa da, pensatzea, osea, ze galdera jarri behar ditugu mai gainean, ez? Eta nik uste dut,
horren inguruan buelta gehiago eman behar ditugula. Horre, kontzeptu bat irakurri ginuan, zure artikulu horretan, Telesforo Monzone Fundazioan artikuluan, eta kontzeptua zen bullshit jobs, ba hori ez. Bai. Eta esplikazioa hori zer dan, ez? Zer dian, orain arte asko baloratu dira lan batzuk, eta oso gutxi beste batzuk, eta gero baude bullshit jobs horrek, eta pixka lotura igual itea txatetik sartuan beste galdera batekin, eta da, bago jendeak eskatuta txatean idaztabena, ba hori ez, gazten langabeziak ze joera ez, oso eskaz hartzen ari dan, ez, momentu honetan, Isidro. Bai, bueno, bullshit jobs hori, bueno, kontzeptu hori erabiltzen du, bueno, horre estatu batuetako antropologo batek, berak asmatu zuen, eta nik uste dut oso adierazgarria da, eta nik uste dut egoera honetan oso adibide onak eman dituela, ba, kontzeptu horren inguruan, ez? Azkenean, zinbesteko, osea, esentzialak ziren jarduerak, ba, ikusi ditugu azkenean zer dira, bueno, osasun gintzakoak, baino gero dendariak, nekazariak, osea, ez, garbitzaileak, osea, pixka bat, baloratzen ez diren lan horiek guztiak, ez? Eta orduan, pues, nik uste dut horrek ere jartzen du, osea, ez, bere tamainan jartzen du beste batzuen lanak eta lan horiek benetan dituzten balioak, ez? Edo sortzen dituzten balioak, ez? Eta hor, beste aldean, pues, daude, horiek, finantza munduan ibiltzen direne horiek guztiak, publizidadean, eta holako lanak bakarrik egiten dutena da, nahait, kapitalari gainbalio bat eman. Eta kapitalak sortzen duena saldu. Eta hortan dabiltza, ez, etengabe. Ez dute zer berria, ez dute zer baliagarria sortzen, baizik eta bideratuta daude salmentarako, ez? Salmentarako eta etekinak lortzeko, ez? Ez daukate beste. Eta zentzu horretan, honek esaten du, horiek bullshit, bueno, balioi gabeko lanak horiek dira inzuzen ere, eta ez besteak, ez? Pasake, bueno, claro, ikuste dut, ba, honek eskatzen du ere, bueno, pues, lanketa bat, ba, ikusteko benetan, bueno, pues, balio ez dituzten horiek, bueno, beraien eragina eta beraien zea gutxitzeko, eta, bueno, beste gauza batzuek, pues, behar bezala, ordaintzeko, beste lan batzuek, adibidez, orain esentzialak diren horiek guztiak behar bezala da ordaindu behar direla, eta, bueno, euki behar dituztela lan baldintza duinak, eta bar, eta beste. Nik uste dut, kontzeptu horrek balio duela pixka bat, horren bueltan, eztabaida pixka bat aldatzeko. Ez? Lanaren inguruko eztabaida hori aldatzeko, aldatzen juteko. No? Ainoa, alde batetik badare saldi potolo eta borobilak, batzuk pintadetan ikusten ditugu, komunismoa edo basakeria, beste batzuk ikusten ditugu egunero telebistan, ikusi baino gehiago egunero komunikabide guztiak saiatzen die sartzen, ba, Fukuyaman historiaren amaiera edo kapitalismoa dela aukera bakarra, galdera bikoitza botako dut, alde batetik, kapitalismoa da aukera bakarra, eta beste alde batetik, klase sindikatuek, karta sozialak, mugimendu feministak, ze paper jokatu behar dabe testu inguru honetan, ez? COVID-19aren testu inguruan, krisi badatorrela esaten dozkoen testu inguru honetan, bestelako sistema bat eraikin egon testu inguru honetan, ze aukera daude, kapitalismotik aparte badago aukerarik, eta zein paper jokatu behar dabe, ba, hau, klase sindikatuek, eta beste mugimendu horiek. Eta nahi duzu motzean erantzutea gainera. Minutu bat. Batez, venga, hiru edo da.
Bai, bueno, a ver, nik uste dut kapitalismoa dela aukera bakarra edo, o sea, jungaitezke, zerrendatzen horrelako esaldeak, egia da, kapitalismoaren bilakaeran hitz egiten ari garen arazo guzti hauek ez direla konponduko, baina gainera logika kapitalista horren gainean konponbideak planteatzen baditugu, tronpatu egingo gara behin eta berriro. Hori esatea erresa da, beste logika batetik alternatibak eraikitzea horazten dire zaitasunak, baina zerbait ikasi balenun aurreko krisian, eta gero sindikalismoa birpentsatu denean, eta balantzeak eta balorazioak egin direneak da, guk gogoeta asko egiten ditugu, ariketa kolektibo asko egiten ditugu, eta baditugu erreferentzia patxada estrategikoarekin, eta amodu konpartituan egiten ditugunean, alternatiba plantaratzen ditugu, baina gero kapitalismoak muturreko egoera batera eramaten gaituenean, krisi hau, guzti hori alde batean uzten dugu eta azten gara jartzen digutenari erantzuten. Bai, kasi jarri digutenaren logikatik, eta hori da ezta oso zaila. Oso zaila da, porque logika hori pentsatuta dago boteretikan, eta logika hori pentsatuta dago mugia ezinak diren sakoneko erretateak zinutatzeko. Eta hori gertatzen da, enpleguaren defentsa egiten dugunean, gaurko lan merkatuaren logika. Bai, orduan, guk esaten dugu kapitalismoa lahil, baina askotan planteatzen duguna da, alik eta jende gehien azartu dadila eta mantendu dadila goitik bera aldatu nahi dugun lan merkatu honetan. Eta horretarako enplegua sortu behar da lan merkatu honetan, eta claro, gero, enplegua sortzen sorrela txikia delako, enplegua prekarioagoa delako, enplegu horretatik kanpo gelditzen dena gurekin haserratzen da, bai, eta barruan dagoenari ere irtenbide gutxi eman diogu. Orduan kapitalismo alai lesgoazen alternatibak eraikitzera beste logika batetik. Baina nire ustez esaldiak baino eta alternatiba etorkizunekoak baino goazen transizio bat egiteko hau aldatzeko bideak nun dauden bilatzera. Nik uste dute orain Isidorekin jarraituz. Euskal Herria eraikitzeko lana barra egongo da. Eta gainera asko egongo gara lanean. Kontua da, lan horietako asko nola bihurtzen den enplegu, edo lan horietako asko soldatapeko enplegu pribatua ez den beste figura batzuen bidez, nola egiten den eta lortzen dugu ordaindua izatea, aitortua izatea, eta ez. Ze politikak egiten diren gazteak kooperatibizatzeko. Euskera lan iturri bat, da? Euskal Herria zaintzea, oza, herria, gure kultura, gure hezkuntza, oza, hori bazter guztietara iristea, hori lana da. Beste kontua da, eskubidekin eta ekin bilamena, ez? Beraz, aurkitu behar dituguna dira logika hori, porque izan gaitzetzen zintzoa. Jendea konfinamenduan beldur dena da, kapitalismoak eman dion normalidade hori galtzera. Horren beldur da. Bai, orduan, baldintza horietan, esaldiak egin ditzagun behar ditugun guztiak, baina logika berriak pixkanaka zabaltzea esango ditzateke. Zein da papera karta sozialarena eta bide horretan laguntzea. Nire ustez, karta soziala aliantzetarako eta akordioetarako marko bezala, konfrontazioa antolatzeko tresna bezala, hori herriratzeko tresna eta marko bezala, ulertuta konfrontazioak baldintzak sortu behar ditula eta egiten ditugun alternatibei bidea emango diela. Baina konfrontazioa ez da horretan bukatzen. Beraz, ez dugu konfrontatzen gero lortzen dugun horrei agenda instituzionaletara eraman nahi beharko da, eta akordio bat beharko dira, beste sektore kolektibo eta beste agente batzuekin. Eta klase sindikatuena, ne ustez, herria eta langileak babestea, baina berriro diot, defendatu dezagun lana, gaurko enpleguaren babeseka edo defentsara mugatu gabe. Badakit zaila dela, bere garaian, kasi ez denuen asmatu, baina formula berriak defendatu dezagun. Defendatu dezagun industria balio bezala. Industriaren transformazioa, enplegu sorrerarako elementu bezala, eta ez? Orduan, guazen, arrezi bat antolatzera, baina arrezi hori eraiki dezagun lortu nahi ditugun aldaketen logika. Bai, ondo ulertzen da, bai. Bai, hitza hundietan baino, ekintza asko, ekintza txiki, eta hundi asko inbarko dela, eta pixka logika kapitalistatik gain dituz, ez?
Eta lan asko daukagula, esaten ditugun esaldi horiek gorputz mamitzen. Eta esaldi horietara herria ekartzen. Bizitzak erdigunea, baina zer da hori? Bizigarriak diran bizitza, ze arraio da hori? Ekonomia pertsonaren zerbitzura. Horrek zer esan nahi du, eta esan nahi hori nola eramaten dugu gure ekinbide sozial, politiko, instituzional, eta baita, nola esaten da, pentsatzeko intelektualeko, ez? Azken galderatxoa, eta inoa zentzu honetan ere, testu inguru honek, ba, ari gara, ez, saiatzen, martxan jartzen, prozesu bat, herritarra, ezkerretik, Euskal Errepublikarantz, Euskal Estaturantz, nahi dana, COVID-19an testu inguru sozial, ekonomiko honek lagunduko dau, edo ez dau lagunduko, edo noruntz, noruntz dira inberra, zentzu berdinean, galdera zentzu berdinean doia. Ni batik, askotan, osea, krisiak aukerak eta oportunidadeak direla, niri bakatuko diazue, baina ez dakit oner berez ezer honik ekarriko du. Honek, berriro diot, sistema biluztu egiten du, eta biluzte horrek sortzen dituen galderak aprobetsatu ditzagun, eta egoera horiek aprobetsatu ditzagun, ba, izirok plantatzen zituen eztabaida horiek egiteko. Kontutan edukita, baditugula, pentsatzen ditugula, baina erantzun gehiago. Eta, ez, eta patxadas eta egin diren gogoeta horiek ekarri ditzagun. Zergatik orain daukate balioa. Orain jendeak erantzunak eta behar dituztenean. Beraz, ez dituzte aukerak edukiko. Eta gero, krisiak sakatzen dute atzetik datozen prozesuetan. Egoera berriak sortzen dituzte, baina sakoneko prozesu horren gainean. Orduan, krisian sartu aurretikan, OIT-ak esaten zuen pasadan urteko informean, munduan dauden enpleguen hiru bi herenak aldatu egingo direla eta heren bat desagertu egingo bada. Robotizazioagatik, digitalizazioagatik, sektore batzuk galdu egingo direlako, hori zen egoera, ez egoen dena superrondo eta orain derrepente virusak hankaz gora jarri zuen, ez? Beraz, egoera bat bada, ba hori, horren gainean, gure alternatibetan sakontzeko eta alternatiba horietara jende aliketak egin ekartzeko bidean, bai, asmatzeko. Baina berez ekarri duena da, beraiek erabak ekartzen dute eta gu etxe barruan gaude, mobilizazio ziklo bat irekitzen ari ginen eta bertan bera utzi dute, gogoeta asko egiten ari ziren eta berriro ere esaten ari digutena da, lehiakortasunaren izenean, abiadura handiko trena indartu dela, eta jende asko geldituko da lan mundutik kanpo. Lan mundura eta ez daukagu babes sistemari, osea, horiek dira ondorioan. Orduan, ez daitezen horretan argazki horretan ito, baina aldaketak eragin egiten dira. Ez dire berez etortzen krisiari. Oso ondo. Bueno, printzipioz galderak gastatu ditugu, jendeak egin dozkun galderak ere eta denbora ere bukatzen ari da, baina bueno, hau eskola bada, ez dakite bukatzeko etxean pixka gehiago irakurtzen ari gara asko, garai honetan, ez dakit irakurtzeko zerbait interesgarria, ikusteko dokumentalen bat edo proposatzen dozuen, edo bestela horrela utziko dugun. Maixulanetan, etxeko lanak eta hori. Etxeko lanak, pentsatu gartzen aurretik lastra. Nik zerbait komentatze, nik horrendik ez dut irakurri, porque konfinamenduak eta irakurtzea da batera garria umeak tartean sartzen diren artean, orduan ja ez da bateren esto. Baina zaintzarako sortutako plataforma, duen feminista sortu duen plataforma bat, dosier bat egindu zaintzaren hausiaren inguruan eta tritoko krisiaren testen inguruan, hori eskura egongo da, gutxira, dosier bat nahiko osatuta argazkiarekin aldarrikapenekin eta testigantzen bidezko errealitate zehatzen esto, eta oso oso interesgarria da dosierra. Bale, gure aldeti bukatzeko, lehenengo eskerrik asko zue bioi, zuena jendetan eguri lekutxo bat egitearen, gero, ba, ikusentzulei gogoratzea, maiatza, ostiralea, maiatzaren bat izango da, langileen eguna, eta gonbida pentsoak, langile egun horretan parte hartzera, aldegun moduan. Horre interesgarriak ikusi ditugu, ba, lau sindikatutik bi dokumental emango diegun horretan, batetik okokerena, hau da,
Nafarroako egoalde horretan bajatorri atzerritarreko langileekin dako borrokaren inguruan, eta baita ere ekitaldi bat egongo da, internetetik jarraitzeko, eta baita ere oso interesgarria, Naomi Kleinek, ba, doktrina del txoken inguruan ere egindako dokumental hori ikusgai egongo da, oseak, gonbidatzea horretara, eta gogoratu, astelenean etorriko garela, Julen Arzuaga eta Kizkitza Gilde San Vicenterekin, ba, pixka bat, askatasun demokratikoen inguruan, presoen gaiaren inguruan, eskubide sozialen inguruan, eskubide politikoen inguruan, gure bigarren saioa itera, eta eskerrik asko zue bioi, eta guztioi. Eskerrik asko zue. Jo. A ber, gure teknikoek gelditzen daren emisioa. Honek dauka ona, ordutegia oso ondo betetzen dala, eh? Oso, zer? Ordutegia, hasi eta amaierakoa eta ez da jendea falta dela sartzeko aretoan eta...